Bueno, printzipioz, honek Arantzarreko parkinek, kamioien parkineko langileek die, 3 langile finko eta 2 aldi baterako osatzen dabe, guztire 5 langile, gutxi gora bera, bat gora bat bera. Eta bere momentuen, orain dela urtebete baino gitxi hau, antolatzi erabaki zabien langileen ordezkari bat ukiteko. Zergaitik? Euren egoera kaskarragaitik, hortik dator dana. Diagnostiko ezin zan, bueno, hitzarmen estatal bat dekiela, hitzarmen estatal horren pien dauzela, eta horrek zer darama? Horrek darama eukitie gutxieneko soldata eta goreneko jardunaldia. Egiten da bez, itzelesko lan orduek, legalki gehienak, eta soldata dekie gutxieneko soldata. Bueno, egoera horri aurre aldera, langileen ordezkari bat lortzen da, eta saiatzen gara hitzarmen propio bat negoziatzen hitzarmen estataletik ateratzeko. Bale. Honek, esan dotzuetan moduen, kamioien parkineko langileek die, eta egiten dabe lan azpikontrata baterako, udalan azpikontrata baterako. Estacionamientos y servicios deitzen da enpresa, 2 hilabete barru batzartzen gara, eta ez dozku esaten soilik, ez da bizela pentsetan hitzarmen propio bat negoziatzen, baizik eta gainera, subrogazioa, urrengo lizitazioan subrogazioa dudan jartzen dabe, langileen subrogazioa. Langileen subrogazioa zalantzan jartzea zer da? Zeharka esatea kaleratuek izango diela. Hori da, zeharka udalak helarazten dozkune. Uste duguleko benetan zerbitzu gehiago emon nahi badiela, langile berdinek emon aldabiezela, formakuntza bat ipinite. Eta gainera, harritzen dozkune da, justo, erabaki hori etortzie langileek grebain ondoren. Ze langileek jau esan greban, hitzarmen propio baten alde. Ze oin ez dugu bakarrik enpleguen mantendu nahi. Nahi dugu jarraitu mantentzen Laudiok udalai gure helburu edala hitzarmen propio bat. Eta jende hau prekarietatetik ateratzie. Eta zerre gauz, udalak hartu dauen erabaki izen dalako, langileek grebain ondoren eta langileek soldata igoerak proposatu ondoren. Gu bitartien greba jarraitzen dau uztailak 30 arte, eta udalak ez badu jarrera aldatzen, printzipioz mobilizazioek jarraituko dabe. Gure helburue, 2. Bat, subrogazioa bermatzie eta jende honen enpleguen mantentzie, eta 2, beraien baldintzako betzia. 1.400 euroko soldata, jardunaldi murrizketa, gabeko txandako plusak hobetzea, eta pizkat eskatzen, eta zer eskatzen dutze udalari, bat, langileen kontrako eraso hau etetie, eta 2, jesartzeko, eta ipini bihargien baliabide ipintzeko beraien lan baldintzak eta beraien bizimodu hobetzeko.